Auzoko grina zan, eta orduan euskara ikasteko gogoa genituen, eta jazta. Talde bate bazegoen hor, Auzoan revoluzionarioa zirena. Bazegon giro bat, ja oraindikan frankismoa bukatutan gutxira edo lehenagotik, ja gazteak eta euskara ikasi nahi genuenak gau eskolotera hurbiltzen ginen. Esfortzu handia eskatzen zuen lana egin ondoren jutea, baina ekak lortzen zuen hori. Momentu hortan, bila salia zegoen, utza. Auzo antolatu zen horren inguruan eta eskatu zuen hori auzoaren izatea. Elkartzen ginen kopuru handi bat antolatzeko. Hainbat ikasle udara partean baserrietara bilatzen. Hilabeteko junda, bost pasazintunak bai, eta denetiken pixka bat. Ze, hausartzen gaizki egiten dezulako, area junda jabe hartua zaudet. Parrandasko ere egin dugu. Hori ateako da denbora guztia.